Epa lagunok hemen gau gueltan orain honetan Minecraft hardcore gehiagorekin, bakit bizaiu jarraian erakusten nahi izala, baina bueno. Ai, hemen dago ikuste ezazuen nola leba aurkitu dudan eta hasiko gara, bueno, labaia hemen dugularik, hasiko gara obsidiana egiten eta obsidianarekin bai infernura joaten eta alako gauzak, bale? Dakizunez, bueno, komentatu nizuen, egingo nuela izango zen nire kontura bilatu eta ez galtzeko denbora asko, eta ja behin aurkituta, hartuko dugu gure diamantezko pikotza, eta hasiko gara, hau holan egingo dugu, bada espada, holan baldin eta laba behan badago, ba, salbatuko zaigu, urari esker, salbatu egingo da eta listo. Orduan, orain dator momentu luzea eta amaite zina nun guk, bueno, obsidian hartu behar dugula, hartu behar ditugu bat, bi, lau eta lau sortzi datzi amar. A ber, lau behan, lau goian, sortzi. Bi eta beste lau, amabi, gehi beste lau, amasei bat obsidianez banabiltzarto, gutxi gora bera. Bidetik topatu dut, bidetik konstituzionez errekurso ezberdinak topatu izan ditut bidetik. Eta zer gehiago bukatu egin dut baita ere etxearen bigarren zatitxoa, nun kofrak joango diren, basikoki, holan simple edo basikoena. Piskat kofreak eta bar errekurtsoak piskat organizatuta izateko. Besterik gabe. Eta orain hemen egon behar gure bizitza arriskatzen obsidiana lortzeko. Hau da Minecrafteroaren egunerokotasunaren arazo bat edo ez, hau da laba obsidianaren bila joazenean, laba topatzea eta, bueno, han bertan hiltzea. Horregatik, bueno, hori da nederraren arazo larri bat. En fin, zer gehiago komentatuko dut bitartean. Nabil Minecraft modekin, saiotxo, bueno, nago mozak prestatzen, bilatzen, prestatzeko saioren bat, bueno, saio bat, denboraldi bat, Minecraft modekin. Orduan, bueno, zuen gomendioen zain nabil, ez, nik banua hortik bilatzen, batzuk jarri egin ditut. Soinu raro bat iruditu ziten zutea. Moz batzuk da jarri egin ditut, prestitut hori da, deskartzen nabil, baina, bueno, zuen gomendioak ere, entzun nahi ditut, ez? Kakamoz ez den bitartean, bueno, guztietara zabalduta nago. Zer esango nun? Hemen jarri beharrean. Hemen jarriko dugu. Zer esango nun horretaz. Bat puntu sortzean izango da, denboraldia, jakin dezazuen, orduan, bat sortziko mozak izan behar dira, jakin dezazuen. Eta hori, alde horretatik, hori egia esan da, ustut ez dudala ezerazten alde horretatik. Zer gehiago komentatzea, begira nabil ordenagailuaren txako txate grafiko bat. Dakizuenez, orain arte izan dudana, 3 urte hauetan zehar, youtubera hasi nintzanetik, GT6 50 bat da, 3 urte ditu dira, eta nahiko esarkituta dago. Naiz eta oraindik adibidez Battlefronteko beta mugitu didan, ja berez, 3 urte ditu, ja nahiko txoda txater grafiko baterako 3 urte, eta aldatzeko godekin nabil, eta behiria nabil GTX 650 bat, eta nortik aurkitu dute Asusen GTX bat, eta beste alde batetik MSI-rena.
horiek biak, saiatuko naiz MSI-rena lortzen, ikusi dudala merke, beste baino merkeago, ea, ea lortzen dudan, porque espero dut aste amaiera honetan lortu ahal izatea. Eta lan bada, astelenan edo martitzenan ja izangoko nuke. Baina ea oferta hori ordura arte aguantatzen duen, hor dago gozka, bestela datorren urrengoko astean hartuko dut. Beste hartu ahal izateko. Hartu ahal izango nuke bestea jabe, baina, bueno, hola, epo. Jo. Bueno, hau da cobblestone generadore bat, basikoki esan da. Ama sortzi, hartuko dut baten bat gehiago, epo. Ustor cobblestonea, hostia. Vale, holantxe. Sortzi dara magustu dira soberandeko dela baita ere enkantamentu maila egiteko. Baina, bueno, bada espada, hartuko dut baten bat gehiago. Ai. Jarriko dut... Zatuko nahi zen mendik hartzen, nola, pizkat zonalde aseguro bat ematen dago eta... Xup. Vale, ongi, epa, horze. Meritxe bat gehiago hartuko dut eta listo, gehiakin bai dekogula soberan. Eta hori, ea lortzen dudan GTX, hori, MSI-ren GTX izan, irakurri dudala rendimenduaren aldetik, oza, rendimendu onda, baina ez duela behar energia askorik eta hori posten hau edo, bueno, energia gutxiago gastatuko dudalako. Baina, bueno, aber zelan ateratzen den, nondik etorri nahi zera, ez dut hemendik, argi eta garbi, suposatzen dut hemendik etorri nahi zera, ez? Haren ez dakit nondik etorri nahi zen. Igual hemendik, Bai, hemendik etorri naz. Mena zinintzen lau entzuten eta zinintzen labaren bila. Eta azkenean hori ikusi duzue. Ai ama, zarkitutan dagoela. Zer gehiago, ez dakit zer gehiago azten dudan komentatzeko. Ea gaur arratsaldean, zehar lasaitasunez prestatzen dudan biharko Star Wars Battlefronteko lehen itxurak edo. Ea egin aldudan, edo gutxienez gehiena prest izan da bihar argitaratzeko. Zuek ikusi zenbait holan utzi dut azkenean etxetxoa, hor, ze polito. Vale, Netherreko portala, mendik ez, porque ziurazki urrengoko ampliazio bat egin behar badugu, igual. Pentsatu behar du nun jarri Netherreko portala oraintxe bertan. A ber. Menarriak ditugu. Berro da hemendik egiten diot bideztxo bat eta kanpoan uzten dut. Txadanaren kanpoan, adibidez. Zoitxo kenduko dut, momentuz. A ber, pentsatzen ari naiz. Vale. Fuera. Hore kendukot. Eta prestatu alduan pizka bat pitxi edo. Eta dago turko bat egiteko skaterekin. Netherreko kreaturak ez etortzeko. Dugu... Almendik adibidez, pizkatu nazartuta, almendik adibidez, bat, hiru eta lau. Hortik, bide almendik etorriko lirateke. Holan, pa. Pizkat desbiauta dago, ezta? Bai, izan beharko litzateke bat onago. Ben geratzea justo erdigunea, igotzeko, hau da, hemen egotea, bat, bi, hiru, onarte. Hori da, orain bai. Kenduko dugu, hau, momentutxu baten, eta zoitz hori be kendu beharko dugu. Vale, orain bai, badago martzan. Ole. Bala, fuera, orain hartuko, kenduko dugu zoitz gau be. Hortik.
Zuetxa kenduko dugu. Eta hosto hauek B. Momentuz, fuera. Mementuz. Orduan ditugu bi. Ez dut onarte da, holan. Ezta? Bai, perfecto. Eta orain zizkeroa eta zua prestatu beharko dugu, pizteko. Uste hartuko dugu henduko dugu erditik, kaka eskaratzeko hemendik. Vale, eta orain, hau guztia, hemendik, holantxe. Zaki zergatik hemen ez duan aurrera, Abaitu hemen bai, onditu eginda, hau kostatuko zaio, pio azten guzti honetara. Hor janari asko dugu jabatzeko. Ze ondo. Vale, bau, hor arte joango da eslabekin. Hau guztia fuera. Onarte, eta hemen joango da eskailerak. Ze polito geratuko zaigun. Polito, polito. Eta hortik egin dezakegun saioren batetan pixel arten bat. Nahiko horrelatu. Besteekin, Zazuraldi eta Euskal Minekin bereziki ustut konpratuta. Nahiko aurreratuta goazela. Hortze. Hogeta bat. Bale. Orduan, burdine momentu ez dugu erreko. A ber, hemen zer dau? Ezebez, bale. Ezebez. Obsidian hemendik utziko dugu. Ez, utziko dute sorginkerien kofrean. Amentze. Kaka kofrea. Aguarmak eta abar. Enkanta. Liburutegien kofre bat egin behar dut baita be. Mineralak. Redstona. Ba, zigara jarrazton pizkatzu bat izaten. Hor, lapis lazuli. Tonta izan nintzen, egin aldi izango nuelako bi diamante utzi. Baina, bueno. Beharko dugu hau. Bale, utziko dugu ikatz parte nagusitxo bat. Jongo gara egia esan da. 14ekin momentuz. Txiskeroa jale egingo dugu eta lan tokitxo bat izango dugu. Bale, gero. Graba utziko dugu hemendik momentuz. Ez dugula behar. Lurra. Arria. Eta hemen doaztera ikitzeko harriak. Hortze, holan. Eta egur parte bat hemendik utziko dugu. Horrekin sobran izango dugulako. Eta hobe, horra. Horra, gure olentzero. Eta hobe, pikotxori be, momentuz hor utziko dugu. Bale, eta hartuko dugu hauek eta hauek. Momentuz. Nengo dugu ja bidetzoa eta ja nederrera joango gara. Bale. Olantze. Onarte, eta orain. Holan. Ze polito geratzen ari zaigun guzti hau. Hortz. Eta orain honekin ingo duguna da. Alde batetik hau, eta gero bat zegoen hemen truko bat. Ez du zala. Holan. Baina hemen. Bale, itxoen. Bale, orain, ustut badaki dela. Bale, pizkat, hau ez dut inoiz egin eta... Seguritate nazion... Bale, oso ondo. Nazioarteko seguritatea baita. Bale, hori da. Nependuko dut. Itxoen, jarri nuen jada bestaldekoa. Hortze. Taren bestaldian. Katxiz. La porreta. Torain erdikoak endo egingo deu. Eta orain goikoak. Vale, eta orain bestaldean. Eta orain teorian. Opa.
Vale, oso ondo robote. Eta gain teorian, naiz eta ona etorri eango kreaturak ezin dira atera. Guk sartu eta irten algara, lasaitasunez, nik hemen utzi dezaket lan eskererak eginda, eta nik sartu eta irten ari izango dut perfecto, niretzako toki perfectoa deko dalako, baina beste monstruak ez. Vale. Ongi, utziko dut ja mineral, soberan ez, soberan dagoen utziko dut. Vale. Ez dut, gehiagizko gozak eraman nahi. Eta piztu egingo dugu, basikoki. Torteko gude nederreko portala. Kuratuko dut zenbat goazen. 16 minutu, lehenengo behiratatxo bat botako digut nederrera. Ea zer topatzen dugun. To the nether, to the nether, to the nether, to the nether. Lurra deskargatzen. Bueno. Estiro ditoki txarra. Bujak aparte. ¿Qué me estás comentando, chaval? Are you fucking seriously? Prisa canzonditos, sí, serio. Are you seriously? Atera naiz ja hemen? Osea, portal ondoan... Ostia. Portal ondoan nederreko gaztelu bat daukat benetan. Ostia, magma cube bat. Magma cube bi. Ostia. Txo, etorri, torri, Ikestu nait. Ikestu gure nahi jaiegunan igaz, edo ze. Agur. Ongi. Jaitzelako izango litzateke. Behar duguna topatzea. Ostia, Blazeak hor daude. Eskinaren taktika. Kaixo. Zer antzabiz, ostia. Kaixo. Entzuten nau. Kaixo, txo, zelan zabiz, ondo? Ondo? Bai, ezta? Eta hemen laba dekogu. Eta guk urkubo bat. Ostia. Kaixo. Zeran? Ostia! Ostia, haze hostia eman didan, atxo. Joder. Kauen etor kofre bat. Vale, ongi. Saldixa,
Txiskero bat. Iba anteskoa. Zaldizaren zako. Bale, izan daiteke horbean. Zen daiteke hemen behan, ez. Kago en la ospera. Horrazko espata, bueno, zaldizarena eramango dut, baina... Jode, berago. Handi gazterutzu hau. Hor beste kofre bat. Urre pizkat eta beste txiskero bat. Bueno, txiskero zin da estarkatu beraz, printzipioz. Hor utziko dut. Eta ez ebez bide honetatik. Ongi. Ongi. Ba, ingo ditugu... Hemen. Ikusi alizateko ondo. Kauen, neder guardia topatzea izango litzateke la hostia. Hasiko ginateke ja pozioekin eta lakoekin. Torri ja guretzat ja itzelakoa. Nik ez ebez, bueno, gutxenez blazak ditugu hor. Hori jo. Benik etorri gera. Gare gara gire gera, bat biru lau pozazpi. Galdetu aizeari, plazango ez daki. Ongi, ongi, bide hau asko gustoko daukate. Oh, bai. Bai ama, eskerrik asko. Benetan. Nederguartzak lortu egin ditugu. Ongi, ongi. Ba, behar dugun guztia momentuz nederretik atera egin dugu. Minecraftia azken aldi honetan nirekin oso ondo portatzen ari da eta hori ez da gauza onik inondik inora. Inondik inora ez da gauza onik hau. Bale, momentuz etxera itzuliko gara. Hemendik itzuri garela. Vale, ongi, ongi. Eta hemen daude blazak, ondo, ondo. Blazekin ingurunea pizkat gabritzen dugunean. Hemendik. Blazekin ingurunea pizkat gabritzen dugunean egingo dugu... Blaze... Zera. Blazeen... Ai, esango dut, Blazeen... Granjatxo bat hor. Zera, granja zeta eta hartzen duen granja hitza. Blazeen landa bat. Dugu, bai, hogei. Hogei eta hogei, ongi. Ba, hartuko baten bat gehiago da espada. Ez dakit. Izateko, landa pizkata hondiago. Madaramagu, hogeta mabi, bale. Bale, hori ez daiten jauna. Hogeta mairu, hogeta mala, hogeta magost, hogeta masei. Zazpi hogeta mazortzi, hogeta meretzi eta berrogei. Ezta? Bai, primera. Ba, honekin momentuz itzuliko gara gure... Ostia! Diogenes! Diogenes!
Tuko dugu hauetako pizkat beharretzeko eta egiteko... Bueno, hortik atoz dugu zuzenen egia esan da hemen diko lan. Eta nik... What? Hemen espauneatu dozu, nartertzen da espauna. Espaunaren efikazia. Vale, listo. Vale, ongi, listo, lasai gaitezken. Nagola oraintxe bertan nahiko tentxo ez urrengokoa. Gaz bat alde batetik. Bestean, zera, blazak. Tentsioa ezin izango litzateke haundia goraintxe bertan, bale? Amarlekin ez dugu oso soberan, baina, bueno. Horan hartuko dut, pizkatxo bat izateko. Ezken finean beste eraikuntza bloke bat izan daiteke hau. Vale, a ver, momentuz. Gazta joan egin da, vale, primeran. Etxera itzul gaiteke. Oh, lasaitasuna, etxean gaude, betiko etxean. Oh, han base bat ez gara prestatzen. Gero behiratuko ditut Blazeko landak egiteko. Eta besterik gabe izan da gaurko saioa. Nahiko ondo atera zaigu nederrera joatea, lortu egin dugu nederguarrak. Bueno, azken finean behar dugun dana, momentuz. Zaldixarentzako diamantezkoa, Zuko dala hemen dik, azken finean armadura da hori. Armadurekin eta barutzeko dut. Vale. A ver. Urrea. Kaka... Zein da kaka... Hau. Eta momentuz, Eta lantza geratuko gara, urrengo saiorako... Guzteo jartzeko, lasaitasunez. Hautze, urrengo saioan jarriko dugu eta ikusiko du zer gehiago egiten dugun. Blazak saiatuko naiz Blazen gauzak behiratzen eta abar ikasten joateko. Eta holan hemendik bi saioetara edo igual egiten dugu zuzeneko bat Blazen... Edo igual urrengo saioa margarrena dela igual egiten dute nederra joan. Eta Blazen, hemendik prestatu landa, zera, hori, nederguartzena. Eta Blazen zera, Blazen, igual hemendik behitu, hola, karroto aprobetxatuz. Eta Blazen... Zela, landa egin. Ikusiko dugu. Besterik gabe, espero guztok esatea, guztok esan bauze, badakizu zen behar duzuen. Eta horren horretan lagunok,